Izaskun Etxeberria Zufiaurre idazleak esaten ez den guztia ipuin bilduma kaleratu du. Liburuan, filmetan eta liburuetan deskribatua izan den ingurua barrean bizi eta bertatik pasatu diren protagonismo gabeko andre gizon, haur eta helduen bizipenak jasotzen dira. 10 narrazio dira, bi ataletan antolatuak. Lehendabiziko atala da luzena, mardulena, izenburua du Ferrila, eta bigarrena motzagoa, intimoagoa da eserlekuak. Pertsonaie asko dira, batzuk egiten dute ibilbidea liburuan zehar ere bai, eta guztiak dira arrazoi batengatik edo bestearengatik batzutan nahi eta beste batzuk behartuak ere, ba joan etorrian ibili behar izan dutenak, lehendabiziko garaietan, lehendabiziko hamarkadetan, trenez, trenbidea zen bidea, eta ondoren ba, trenbideak indarra galdu ala, errepideak irabazi ala, ba, kamioiak eta autoak. Pertsonai guztiek esan ezinezkoak gordetzen dituzte. Desio naia edo ametsak, edo lotxak eta beldurrak isilarazitakoak. Pertsonai guztiak dira herria. Andre gizon horiek, ba, maletetan bizi edo biziko dutena gordetzen dute, memoria dela, errealitatea dela edo fikzioa dela. Narrazio batean, negu ematen zuen udazkeneko gau hartan, narrazio horretan bertan adibidez aipamena egiten dut eta benetako izenak aipatzen ditut, orduan ba, alde egin behar izan zuten bi pertsonena, Eloi eta Isidro bi anaiak. Eta kasualidadez, ba, aste honetan bertan hemen, Donostiko Poioko konposantuan, bueno, ba, jakin dugu, 17 miliziano identifikatu egin dituztela Poioen zegoen mausoleo falangistaren barnean ba, lurperatuak. Eta hoien artean, hain zuzen ere, ba, gure anaiaren, gure barkatu, aitonaren anaia, Eloi Zufiaurre, da, hoietako bat, hoietako miliziano bat. Urtetan bila ibilita eta inona agertu eta aurkitu ez, ba orain, aste honetan kasualidadez eta hemen Donostin Poioeko kanposantuan. Memoriatik ere badu, batez ere garai batzuetan, narrazio batzuetan, bai, memoria historikotik ere badu.